3 ordu falta dira ejertzituak ezarritako ultimatua amaitu dadin eta hau bilakatu da Idomeni lokatzez beteriko zelai bat, milaka arimek laguntza eskatzen diote Europari eta Bruselak beste alde batera Proaktibak iragarri du bere ontziek Mallorcarantz edo Bartzelonarantz joko dutela. Kazetarioi ez digute utzi sartzen errefuxiatuak dauden tokira bakarrik kanpaleku berriaren aurrean gera gaitezke eta Barne Ministerioak eta Migrazio Ministerioak esan dute astea amaitu baino lehenago 12.000 pertsona jaso nahi dituztela hemen barruan. Tasiko gara pixkat hasieratik. Ane, zergatik zara kazetaria? Zergatik naizen kazetaria? Ba, nik uste dut beti gustatu zaidalako komunikazioa. Eta, ez dakit, agian baneukan kazetaritzaren gaineko horrelako ikuspuntu erromantiko bat, ez da, eta txiki-txikitatik jartzen nintzen gurasoekin etxeko salan, gurasoak lanetik itzultzen zirenean eta albistegi egiten nien, eta eguraldiaren mapa bat neukan, atzean nik margotutakoa, eta orduan, izugarri gustatzen zitzaidan eguraldiaren kontua, ez dakit zergatik, eta orduan kontatzen nien eguraldia, eta ez dakit nunen istripu bat izan da, eta ez dakit zenbat mendizale mendian galdu dira, eta horrelako gauzak ez. Orduan, komunikatzea beti izan naiz oso, ez dakit nola esan, txarlatan da, eta kontuan, gogoan dut gurasoei esan nienean, ikusentzunezko komunikazioa amaitu ostean, Palestinako albiste agentzia batentzat lan egitera joango nintzela esan zidaten, baina nola, baina ze agentzia da, non dago, edo zer. Baina gero, nik uste dut izan dela nire bizitzan hartu duan erabakirik onenetako bat, ze horrek izugarrizko konfidantza eman zidan nire buruarengan, bidea ireki zidan, izugarri ikasi nuen, ze unibertsitatetik esperientzia praktikoa eskuratu nuen, eta hortik horren ostean erabaki nuen freelance bezala hastea. Belenera zenbat kontakturekin joan zinen? Nik gogoratzen nire burua Jerusalenera joaten 2 telefono zenbakirekin, besterik eneukan. Bai. Claro, eta gainera hasieran, emailak bidaltzen dituen, eta nik ez dakit hau zuri ere gertatu zitzaizun, eta inork ez zuen erantzuten. Inork. Eta nik esaten nuen, baina ze kostako zaie ez eskerrik asko esatea, ez? Ze, izugarrizko errespetu falta iruditzen zitzaidan, pertsona batek proposamen bat bidaltzen dizunean, ez erantzutea. Iristen zara, ez daukazu inolako segurtasunik zure buruarengan, zerotik hasi behar duzu, ez? Eta orduan, inseguridade guzti hori kudeatzea zaila da. Niri lehen aukera berriak eta argiak eman zizkidaten. Eta gero ja, etorri ziren irratia, eta telebista Euskadi irratia, Radio Euskadi, eta telebista, ez? Gogoratzen ditut, orain atzera begiratzen dudanean, batzuetan horrelako, ez dakit nola esan, ez dakit tristura den hitza, baina esaten dut, hasiera gogorrak izan ziren. Zerra lan honek eman dizun onena? Jendea ezagutzea. Eta jendearekin hitz egiteko aukera. Eta jendearen eskuzabaltasuna. Zenik askotan esaten dut, haien egoeran egongo banintz, ez dakit gai izango nintzatekeen nire bihotza horrela irekitzeko. Eta haien eskuzabaltasuna orokorrean izan da gehien aberastu nauena, ez? Zezkenean hori da gure ofizioak ematen digun gauzarik politena. Eta txarrena, askok ikustea zugan, zuk zeure buruengan ikusten ez dituzun mugak. Ze norbaitek esan dizu inoiz, emakume izan da bizimodu honekin ezingo duzu luzerako jarraitu? Bai, jende askok esaten dizu. Aurrekoan adibidez, Italiako kazetari batekin aurkitu nintzen, hemen kalean, eta aspaldian ez nuen ikusten. Eta berak gatazka asko jarraitu ditu, profesionalean, eta nik aspaldian ez nuen ikusten, eta orduan topatu egin ginen, gurutzatu egin ginen erroman, eta esan zean, eta zer moduz, eta nik esan nion, ondo, eta familia seme-alabak izan dituzu, eta esan nion, ez, oraindik ez, eta galdetu gabe seme-alabak izan nahi dituzu, ala ez, edo aukerarik eman gabe esan zidan, noski, ezin zara alde batetik bestera ibili, bidaiatzen, eta gainera familia bat osatu, ez? Eta berak 3 seme-alaba dauzka. Ikusten dut, oraindik ere badagoela gizonen artean komadreo bat, ez dagoela agian emakume kazetarien artean. Eta nik uste dut guk gehiago babestu beharko genukeela
gure lana, ez dakit nola esan. Babes handiagoa, ez? Sare handiagoa osatu gure artean. Erreskatearen ostean proaktibak iragarri du bere ontziek Mallorcarantz edo Bartzelonarantz joko dutela, emakumea hemen Sizilian porturatzeak faktore kritikoak erakusten dituelako, neskatoaren askatasuna kolokan egon daitekeelako. Batzuetan badaukat nik sentsazioa esateko, egiten dugunak ez du ezertarako balio, ez? Nik 6 urte daramatzate migratzaileen auzia, errefuxiatuen drama kontatzen, eta batzutan ikusten dute egoera oraindik eta okerrago dagoela, ez? Eta beti okerrago eta esaten dut joa. Ez dakit, ez du ezertarako balio honek, ez du presio egiteko gaitasunik, ez du gauzako betzeko inolako ez dakit aterik irekitzen. Baina gero konturatzen naiz, gu ez garela nolabait gobernuz kanpoko erakunde bat, ez gu informatzaileak gara. Eta zentzu hortan jarraitu egin behar dugu kontatzen gertatzen ari dena. Errealitatea kontatzen jarraitu baldin behar dugu. Naiz eta sentsazioa izan ez duela laguntzen. Distantziakin ikusita, zein esango zenuke izan dela bizi izan duzun momenturik arriskutsuena? 2014an nire mutilagunarekin Kairon nengoen, eta justo iraultzaren urtemuga jarraitzen ari ginen, iraultzaren 3. urtemuga, eta bomba bat jarri zuten Kairoko Museo Islamikoan. Eta orduan, bombaren osteko guztia jarraitzera joan ginen, elkarrezketak egiten ari ginen, nik zuzeneko bat naukan ETB-rekin eguerdian, albistegian, eta justo ni zuzenekoan sartu baino 5 minutu lehenago, ni mikrofonoarekin nengoen, eta ikusi nuen nola, baina ez dakit zema pertsona zeuden nire mutila jipoitzen. Ikusi zutelako bideokamera batekin, eta hasi ziren Al Jazeera oihu egiten, garai hortan zen atzerriko kazetarien aurkako errepresio kanpaina handia, espiak ginela esaten zuten Egiptoko edabideetan, eta orduan herritarrek ere gorroto gintuzten. Eta orduan ikusi nuen nola jipoitzen zuten, eta ez nintzen gai ezer egiteko, eta espero nuen gauza bakarra zen, bera gai izatea handik ateratzeko, eta orduan nire burua etzegoen arriskuan, baina ikusten duzunean maite duzun pertsona bat arriskuan dagoela, hori izan da agian, izan dudan momenturik bastaketan, kriston angustia sentitu nuen, ez? 3 ordu falta dira ejertzituak ezarritako ultimatua amaitu dadin, eta dagoeneko tentsioak gora egin du Egipton. Milaka pertsona hemen Tahrirren eta presidentearen jauregiaren inguruetan batu dira ejertzituaren iragarpena entzuteko, eta beraien bidai horri berria zein izango den jakiteko. Lehen lerroan egonda izandako esperientzia guzti horiek, gero etxean kontatzen direnean, askoz ere suabeago kontatzen dira? Bai. Zer respetatu diezu gurasoei? Begira, adibidez hau, nire mutilaguna jipoitu zutela Kairon, hau ez dakite, hau aurran ditanen deskubrituko dute. Eta horrela noiz arte? Ikuste duzu bizimoduanekin jubilatzen? Zure burua? Espero dut baiet. Baina egia esan ez ditut etorkizuneko planak egiten, Ez ditut esango egunean bizi naizela, baina bai ikusten dut nire burua kazetari izaten. Shadows and lights mask you from